gara, eta lehen hezkuntzako 4. mailan gaude. Gure herria Santurtzi deitzen da. Eta Bizkaiako kostaldean dago, Bilbo ondoan. Herriak portua dauka eta baita ere mendia. Mendiak Serantes izena dauka. Eta 59 metro inguru dauka. Esan bezala hemen atzean ikusten dugu mendia Serantes da. Serantesek gaztelu bat dauka bere tontorren eta ibilbidean zehar hainbat herri ditu. Herria babesteko. Serantesen tontorrean egon da Bilboko itsasadarra eta itsasoa ikusten dugu ezkerrera begiratzean. Eskumara begiratuz gero Zugastieta auzoa ikus dezakegu. Trapagaran kokatuz. Bertan hainbat meategi aurkitzen dira. Santurtziko portua da, baina agian inoiz ez duzue entzun. Bilboko portuan dela esaten badugu. Bai, ezta, noizbait entzun duzu seguru. Portu hau orain dela 700 urte inguru eraiki zen, eta lehen Bilbo baino heltzen ziren itsasontziak. Gaur egun ordea Santurtzi geratzen dira. Hau Soterako Arrauna eskola da. Eta iaz txapeldunak izan ziren. Behin gure herria erakutsita, gure ikastetxea bueltatzeko ordua. Hau gure ikastetxeako sarrera da. Hasieran marraztu genituen. Gainera, horma honetan, horma irudi bat dauka. Bertan, plastikozko tapoiekin itsas fauna ikusten da. Hala ere, daude izurra, ikusi dezakezunez, lurrean oinatak daude. COVID-19 denean eta segurtasuna distantzia mantendu. Multzo honetan marrazki genituen. Hemen ikusten duzuen ahoa eta belarria enitz deitzen da. Esan beharran dago. Gure ikastetxean txiktimedia deitzen diren hainbat ikasle daudela eta haien lana ikasten arteko gatazka konpontzen
batez ere. Txikimedio hauek berto horiek joaten dira ikastetxetik eta ikasleen bere laguntza beharrez gero haiengana joaten dute gatazka hauek konpontzeko. Enitz erabiltzen dugu gatazka izan dute ikasleek txoko honetara joatzen dira eta bakoitza leku batean jartzen da. Hitz eta egin nahi dutena aldiz belarrian. Gero behin haien ikuspuntuak esan da lekuz aldatzen dira. Txikimediak hor egoten dira gatazka eta euskara konpontzen diren artetan. Aurten, Kalasantz ikastetxea ortua eraiki du, familiei esker. Hemen ikusi dezakezunez, bi txoko desberdin ikusten dira. Garraioan du, batek bereizten ditu. Lehenengo txoko honetan, marrubiak oasa zean esanarioa ditugu. Oasa asanarioa marrubiak ditugu bigarren txoko honetan aldiz. Hemen ikusten duzue txoko hau, txoko berdea da. Ikastalde bakoitzean bi arduraduun daude eta haiek ingurumenarekiko errespetua eta antolaketa mantentzen dute, klasean eta ikastetxean. Esan bezala, hau ikastetxeko txoko berdea da. Hemen hainbat lore ditugu. Eta patrullero berdeak ureztatzen dituzte behar duten bakoitzean. Gainera txoko honetan ODS-ak ditugu eta hauek ikasturtean zehar lantzen dira, bai tutoretza orduetan, bai irakasgaietan.